Jose Miguel Barandiaran. Apaiza zen, baina antropologoa ere bai. Ataunen Gipuzkoan jaio zen 1889ko abenduaren 31an. Gasteizko seminarioan ikasi zuen apaiz izateko. 1906an trikuharriari buruzko antropologiako lanak hasi zituen, eta lan horretan 1936era arte jarraitu zuen. Aita Barandiarani euskal kultura eta mitologia gustatu zaizkion. Euskal kultura ulergarria izatea nahi zuen, orduan erakasi dio eta liburuak idatzi zituen. Adibidez, liburu bat mitologiari buruzkoa da. Beste bat, medikuntza tradizionalari buruzkoa, eta beste bat, erlijio zaharrei buruzkoa. 1936an gerra zela da. Espainiar estatutik ihes egin behar izan zuen. Mutrikuko portutik Sokoara joan zen eta gero Biarritzen eta Saran bizi izan zen. Baionako seminarioan lan egin zuen beste errefuxiatu batzuekin. 18 urtez iparraldean bizi izan zen eta 1953an itzuli zen Ataunera, jaioterrira eta bere lana segi zuen bere heriotza arte. 1998an Madrilgo Unibertsitate Konpultentxean, Euskal Herriko Unibertsitaten eta Deustuko Unibertsitaten honoriz causa doktore izendatu zuten. 1991ko abenduaren 21an hil zen Ataunen.